Hondamendi egoeran izendatutako erdialdeko zati baten errekuperaziorako komisio osatu du Nafarroko gobernuak pasaden uztailaren 8ko uholden ostean ebaluazio eta errekuperazio neurriak bateratzeko. Foro sozialak esan du Altsasuko auzia bakerako eta elkar bizitzarako aukera bilaka daitekela Nafarroan. 7 herri Iruñerriko taxi zerbitzuaren eremura gehitu dira Elo, Legarda, Tebas, Muru, Artederreta, Odieta, Uterga, Muru Zabal eta Ultzama. Jasangarritasuna, energia berreztigarriak eta dronak datozen udako ikastaroetako gaiak Nafarroko Unibertsitate Publikoek antolatuta uztailaren 29tik abuztuaren 2 egingo dira. Jantzi berriak aurkeztu ditu Osasunak. Bigarren abisua Marianitos Blai taldekoen lan berria, bigarren diskonek bat egiten du talde nafarren 10. urteurrenarekin eta Mexroll estiloan sakontzen dute albumak dituen 11 abestietan. Goazen gaurko eguneko titularrekin. Hondamendi egoeran izendatutako erdialdeko zati baten errekuperaziorako komisioa osatu du Nafarroako gobernuak. Pasaden uztailaren 8ko uholdeen ostean ebaluazio eta errekuperazio neurriak bateratzeko. Nafarroko gobernuak erabakizun atzoko bilguran lehendakaritza funtzio publiko barne eta justiziako jarduneko kontseilari Mari Jose Beamonten proposamenez uztailaren 8ko uholden ondorioz hondamen eremua izendatu zuen Nafarroko erdialdearen zati bat leheneratzeko batzorderatzea. Erabaki bat datorron gobernuak 2019ko uztailaren 11ko erabakiaren bitartez egindako hondamen eremuaren izendapenarekin. Batzorde honen helburua da ebaluatu eta leheneratzeko ekintzen jarraipena zentralizatzea eta neurriak edo programak aztertu eta proposatzea, eragindako kalteak eta txikiziak zehaztu eta ebaluatzeko dagozkien administrazio publikoek eta bestelako administrazioek zuzenean hartu beharreko neurriak proposatzeko. Nafarroko gobernuak eman beharreko edo beste administrazio batzuei eskatu beharreko laguntzak eta diru laguntzak proposatzeko eta etorkizunera begira arriskuen kausak murriztu edo deuseztatzen aldituzten abiatu beharreko neurriak bultzatzeko. Nafarroko gobernuaren iritziz oinarrizko zerbitzuak normaltzeko naiz kalteturiko personak hartatzeko presazko lehen ekintzak behar bezala bideratu eta bideratzen ari diren arren egokia da batzorde hau eratzea. Nafarroko babes zibila eta larrialdetako arretari buruzko uztailaren 1ko foru legearen 23. artikuluaren arabera izan ere, honetan oinarrituta Nafarroko gobernuak Nafarroko herrialdeko 14 herri hondamen eremutzat jo zituen uztailaren 11ko erabakiaren bitartez. Batzordeko lehendakaria izanen da toki administrazioko eskumena duen departamentua eta lehendakari ordea barneko eskumena duena edota hoien ordezkariak. Gainera, batzordeko kideak izanen dira foru komunitateko administrazioaren izenean obra publiko, industria, merkataritza, nekazaritza ingurumen, lurralde antolamentu, toki administrazio, barne eta komunikazio arloetako ardurak dituzten zuzendaritza nagusitako titularrak eta Nafarroko zerga ogasuneko zuzendari kudeatzailea edota hoien ordezkariak. Batzordea, kalteturiko beste administrazio edo sektoren ordezkariekin osatzen halko da. Horretarako erabakiaren berri emanen zaie kalteturiko 14 herritako udalei. Hauek dira Barasoain, Beire, Esprogi, Garinoain, Leotz, Lerga, Murillo, Elkuende, Herriberri, Orisoain, Pitillas, Puiu, Zare, San Martin de Uns eta Tafaia. Foru sozialak esan du Altsasuko auzia bakerako eta elkarbizitzarako aukera bilaka daitekeela. Altsasuko auziari irtenbide ponderatu bat eman behar zaio. Hala esan dute Nafarroko Foro Sozial Iraunkorreko kide Espe Iriartek eta Txemi Perezek, Iruñako Kontestableren jauregian. Altsasuko gurasoen taldearekin batera egindako agerraldian. Haien ustez Altsasuko auzia oztopo bilakatu da biktima guztientzako egia, justizia eta erreparazioa lortzeko bidean, baina aukera ere bihur daiteke.
Alsasuko herriak elkar bizitzaren aldeko apustu egiten du eta eredugarria izan daiteke datozen 4 urteetan Nafarroan egin behar den lanerako. Nafarroko gobernua osatzeko bidean PSN, gero Abaik, Ahalduguk eta Ezkerrak hitzartutako akordiorako oinarria nabarmendu dute Iriartek eta Perezek. Azken 4 urteetan egindako bideari jarraipena ematen zaiolako. Gainera, adierazi dute, Nafar jendartearen gehiengoak elkar bizitzan oinarritutako etorkizun bat nahi duela. Foro sozialak 2016 urtean egin zuen Alsasuko auziari buruzko azken balorazioa. Ordu hartan, ondorioztatu zuten hobezela auzi hura Euskal Gatazkaren logikatik ateratzea. Halere, auzi judizialaren bilakaerak berak eta auziak hartutako oihartzun zabala jarrera aldatzera behartu ditu. Alsasuko gertaerak indarkeria zikloarekin lotu nahi izan dituzten sektore eta epaitegi horiek ukatu egiten dute Nafarroan eta Madrilen gatazka izan zela. Horrekin batera, auzipetutako gazten kontrako diskriminazioa salatu dute foru sozialekoak, irizpide ideologiko politikoen araberako zigor ereduaren erabilera edakoarrari arte handia zabaltzen zaio. Adierazpenak Alsasuko gazten familien babesa jaso du. Edurno Egoikoetxea eta Antxon Ramirezek hitz egin dute gurasoen izenean. Epaiketaren amaiera elkar bizitzarako ekarpen handia izan daitekela esan dute. Espainiako Auzitegi Gorenak irailaren 18an abiatuko du Alsasuko familiak aurkeztutako helegitea. Aurretik abuztuaren 10erako auzipetutako gazteetako 3 kartzela 1000 egun betetzen dituztenerako mobilizazioak antolatuko dituztela jakinarazi dute Alsasuko gurasoek. 7 herri Iruñerriko taxi zerbitzuaren eremura gehitu dira. Elo, Legarda, Tebas Muru Arte Derreta, Odieta, Uterga, Muru Zabal eta Ultzama. Jarduneko Nafarroko gobernuak akordio bat onartu du 7 herri Iruñerriko taxi zerbitzuaren prestazio bateratuko lurralde eremura gehitzeko. Aurretik Iruñerriko mankomunitateak jada aztertu du horretarako beharrezko ezaugarriak betetzen dituztela. Zehazki Elo, Legarda, Tebas Muru Arte Derreta, Odieta, Uterga, Muru Zabal eta Ultzama dira bateratu diren herriak. Herri horiek duela hilabete batzuk eskatu zuten esparruan sartzea eta exekutiboak orain eman du baiezkoa. Taxiaren foru legeak zehazten dituen ezaugarri guztiak bete ondotik. Behin herri berriak prestazio bateratuko lurralde eremura sartu ondotik urriaren 30eko foru legearen xedapen iragankor bakarrean zeinak uztailaren 6ko taxiaren foru legea aldatzen duen prestazio bateratuko lurralde eremu berria 372.000 lau biztanle hartzen dituzten 27 herrik osatuko dute. Barneratuta geratuko diren taxi lizentziako 315 izango dira guztira. Hortaz, 1150 biztanleko lizentzi bat izango da biztanlegoko lizentzia indizea. Jasangarritasuna, energia berriztagarriak eta dronak datozen udako ikastaroetako gaiak. Nupek antolatuta uztailaren 29tik abuztuaren bira egingo dira. Datorren astean, Nafarroko Unibertsitate Publikoak 2 udako ikastarori emanen die hasiera. Lehendabizikoa jasangarritasuna eta energia berriztagarriak. Uztailaren 29tik abuztuaren batera izanen da Iruñako Kondestable jauregian. Droneak eraiki aireratu konpondu ikastaroa berriz uztailaren 29tik abuztuaren bira izanen da Nafarroko Unibertsitate Publikoaren Iruñako egoitzan. Jasangarritasuna eta energia berriztagarriak ikastaroan hurrengo galderari modu entretenigarrian eta praktikoan erantzuten saiatuko dira. Gizarte jasangarria lor dezakegu? Lehenik eta behin gure bizimodutik eratorritako energia konsumo aztertuko da. Esperientzia personalean eta parte hartzaileen ohiko jardueretan oinarrituta. Eta ondoren, erakunde ofizialek argitaratutako datuekin konparatuko da. Gero, instalazioen tamainari eta energia hori modu berriztagarrian sortzeko behar diren inbertsioei buruzko arrazoiak emanen dira. Era berean, egungo konsumoak murrizteko balio duten neurriak ondorioztatuko dira. Ikastaroaren edukia divulgaziozkoa denez interesa duen edonori dago zuzendua. FPV dronak eraiki aireratu konpondu ikastaroan dronean ikuspegia osoa emango da. Batetik hegaldiak izango dituen afera teknologikoaz aztertuz.
osagaiak, muntaketa, konponketa eta bestetik arlo teorikoak landuz, aplikazio profesionalak, legedia, segurtasuna. Gainera, aisialdirako dronek dituzten aukerak aztertuko dira eta entretenimendu berri baten murgiltzeko lehenengo urratsak emanez dira. Bereziki hegaldia murgiltzeko betaurrekoak erabiliz. Ikastaroa 16 urtetik gorako persona guztiei dago zuzendua, teknologia berri hau ikasi eta bere alderdi guztiekin, eraikuntza, hegaldi lasaia edo hegaldi azkarra eta oldarkorragoa. Gozatu nahi dutenei izan muntaiaz, hegaldi lasaiaz, edo azkarrago eta oldarkorragoaz gozatzeko. Kurso hauen inguruko informazioa gehiago izateko eta matrikula egiteko udakoikastaroa.navarra.es helbidean. Jantzi berriak aurkeztu ditu Osasuna taldeak. Osasuna Kluba Atletikoak 2019-2020 denboraldirako Hummel jantziak aurkeztu ditu. Danimarkako markak lan handia egin du azkeneko hilabetetan talde gorritxoren irudia berritzeko. Izan ere, bi entitatek elkarlanean jarraituko dute Osasuna maila gorenera itzuli den denboraldian. Aurten jokalariek bi elastiko izango dituzte jokatzeko, lehena gorria eta bigarrena urdina. Atezainek 3 izango dituzte beltza, arroxa eta morea. Hummel elastikoa atzerakoietan inspiratu da Osasunak datorren denboraldian erabiliko duen kamiseta egiteko. Danimarkako markak zonalde gorri eta urdinak ongi ezberdintzea erabaki du, entitateak ezaugarri bezala dituen bi koloreak, gainera elastikoari alkandoraren lepoa jarri diote. Kamisetaren eunak kirola egiteko aproposa da B-Col de poliester multifilamento 6.6 izenekoa, gorputzaren temperatura neurtzeko eta errendimendua hobetzeko aproposa da. Hummelen ezaugarri diren ikurrak elastikoaren bi sorbaldetan daude jarrita. Galtza motzak itsas urdin kolorekoak dira eta Hummelen ikurrak gorriak, azkenik galtzerdia beltza dira, baina xehetasun gorri batzuk ditu. Bestetik urdin turkesa bigarren jantzirako, Hummelek lehengo jantziarekin erabilitako bidea apurtu nahi izan du bigarren jantzia egiteko eta ikusgarria den itsas urdin kolorea erabili du diseinu aurrerakoi batekin. Euna lehen jantzian gertatzen den bezala, B-Col de poliester multifilamento 6.6 izenekoa da. Aukera honetan, ezkutua txuria da, lehen elastikoarekin guztiz apurtuz, galtza motzak eta galtzerdiak ere urdin turkesa kolorekoak dira. Atezainek aurten 3 kolore ezberdin izango dituzte aukeratzeko. Hummelek 3 jantzi ezberdin prestatu ditu, bat beltza, beste bat arroxa eta azkenekoa morea. Aukera guztitan, galtza motzak eta galtzerdiak elastikoaren kolore berdinokoak dira. El Sadarren kokatuta dagoen denda ofizialean, 17tik aurrera daude salgai. Dendara hurbilduko diren guztiek lehen jantziko neurri guztiak aurkituko dituzte aurrentzakoak izan ezik. Bigarrena aldiz ez da eskuragai egongo, atezainen 3 jantziak ere salgai izango dira. Dendak 5etan irekiko ditu ateak eta 8etan itxiko dira. Ostegunetik aurrera dendaren ordutegia astelenetik ostiralera 10etik ordu bitara eta arratsaldez 5etatik 8etara izango da. Larun batean berriz goizeko 10etatik eguerdiko ordu bitara. Bigarren abisua Marianitos Blai taldekoen lan berria da. Bigarren disko honek bat egiten du talde nafarroaren 10. urteurrenarekin eta Mex and Roll estiloan sakontzen dute albumak dituen 11 abestietan. Marianitos Blai talde nafarra bueltan da bere bigarren estudioko lanarekin, bigarren abisua du izena, eta gai anitzak jorratzen dituzten 11 kantaz osaturik dago. Genero desoreken inguruko autokritika, euskal preso eta ieslari politikoekiko atxikimentua, Xabier Aldien bestelako interpretazioa, herri mugimendu eta autogestioari gorazarrea edota Mikel Zabaltzaren auzia. Eta torturaren inguruko salaketa dira, 21. mendeko bardo hauen abesti berrietan aurki daitezken gaiak besteak beste. Diska Iruñako Sound of Sirens estudiotan grabatua nahastua eta masterizatua izan da Julen Urzaien eskutik, 2019ko apirila, maiatza eta ekaina bitartean. Lana borobiltzeko lagunez inguratu da Marianitos Blai taldean, gitarrekin zein koroekin beharrezko bultzada emateko. CD-a hainbat tabernetan eskuratu ahalko da formatu fisikoan eta internet bidez ere YouTubeen dago entzungai. Diska honen irterak taldearen 10. urteurrenarekin egindu bat,
Mex Roll estilo propioan esploratzen da, eta Euskal Herriko herrietan barna jotzen gelditu gabe, pasatu dire 10 urte izan dira, eta taldea kontzertuz kontzertu eginen duen ospakizunerako prest dago. Udan zehar hainbat tokitan ikusteko aukera egonen da, hala nola Amurrion abuztuak 10, Berriozaren abuztuak 30, Ansoinen irailak 13 eta Oñatin urriak 5. Goizean zerua laino gutxikin egongo da, arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta gauean zerua lainotsu geratuko da. Arratsalde gauean zaparrada txikia botako ditu eta zenbait tokitan ertainak eta trumoitsuak izan daitezke. Norabide aldakorreko haizea ahula ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldetik finkatu eta indartsu egingo du, bolada gogorrekin temperatura maksimoak zeozer jaitsiko dira. Ostiralean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, euri txiki egingo du, trumoi ekaitzak izan daitezke, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogor batzukin haizegunetan. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira, temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Hondamendi egoeran izendatutako erdialdeko zati baten errekuperaziorako komisio osatu du Nafarroko gobernuak pasaden uztailaren 8ko uholden ostean ebaluazio eta errekuperazio neurriak bateratzeko. Foro sozialak esan du Altsasuko auzia bakerako eta elkar bizitzarako aukera bilaka daitekela Nafarroan. 7 herri Iruñerriko taxi zerbitzuaren eremura gehitu dira, Elo, Legarda, Tebas, Muru, Artederreta, Odieta, Uterga, Muruzabal eta Ultzama. Jasangarritasuna, energia berreztigarriak eta dronak datozen udako ikastaroetako gaiak Nafarroko Unibertsitate Publikoek antolatuta uztailaren 29tik abuztuaren 2 egingo dira. Jantzi berriak aurkeztu ditu Osasunak. Bigarren abisua Marianitos Blai taldekoen lan berria, bigarren diskonek bat egiten du talde nafarren 10. urteurrenarekin eta Mex Roll estiloan sakontzen dute albumak dituen 11 abestietan.